Eta noski badakigu zen den gai nagusia honetan azterketak. Bai azterketetara aurkeztuko zareten ontzat eta baita ere aurkeztuko zareten ontzat. Dagoeneko atal bat egin duzue, orain idazmen proba daukazue zai, eta ari begira jarriko gara batez ere unitate honetan horregatik. Hasieran testu bat idatzi eta gero berri idatzi beharko duzue. Baina berri idazketa hori gidatzeko nolabait, gero ere azterketa garaian erabili ahal izango duzuen berrikusketa modu bat proposatuko dizuegu eta gainera praktikan jarriko duzue, alegia zuen testua berri idatziz. Ondoren, gai korapilatsu xamar bat aipatuko dugu. Alegia, imaginatu norbaitek proposatzen duela Donostiak izan behar duela Euskal Herriko hiriburu. Zer irudituko litzaizueke? Galdera hori erantzungo diozue, Donostia gehiago ezagutuko duzue, bide batez Euskal Herriko beste hiriburuak ere ezagutuko dituzue, eta azkenean, zuen proposamenarekin, bai Donostiaren aldekoa, zein beste hiriburu baten aldekoa bada ere, grabaketa bat egin, eta hori azalduko duzue. Azkenean, mintza saioan ere, gaia aipatu eta guztion artean, zein den Euskal Herriko hiribururik aproposena erabakiko duzuelarik. Horrekin batera, kantuaren eta musikaren mundura eramango gaitu urrengo segidak, eta hain zuzen ere, bi kantu zehazki ezagutuko dituzue, euskararen gainean ari diren bi kantu ez dizkizuet izenburuak esango, ze bestela grazia galduko lukete ondorengo eginkizunek, beraz, bakarrik jakin bi kantuen tripak ezagutuko dituzuela, haien hitzak gehiago sakonduko dituzuela, edo haien hitzen esan nahian gehiago sakonduko duzuela, hobe esateko, eta orduan, hortxe, musikaz jantzita agertuko zaigu bigarren hau. Horrek emango digu aukera noski, beste hainbat eginkizun egiteko, eta azkenean, beste galdera bat plazaratuko dizugu. Zeintzu beharko lukete izan, euskara ikasle batek jakin beharko lituzkeen euskal kantuak, bai? Nahita nahiezko kantuak. Zenbat kantu, ze kantu dira horiek? Ez dugu galdera hori erantzungo, baina emango dizugu bidea, behintzat, galdera horren inguruan osatutako zerrenda bat ezagutzeko, eta bertan bildutako 60 edo 70 kantuen artean ziur aski topatuko dituzue zuentzat aproposak direnak. Uda badator, fruta jateko gogoa piztutzen zaigu, edo pizten zaigu, hobesateko, edo ala diote behintzat, baina fruta bakoitza badu bere sasoia. Horregatik, laugarren sekuentzia didaktikoan, fruten gaineko hainbat informazio ezagutuko dugu, hainbat aholku jasoko ditugu, bai noiz jan eta baita ere zer egin frutek gehiago irauteko, eta azkenean, zuek frutaendako jabe baten larruan jarri, eta dagokizuen frutaren azalpen bat, fitxa bat, idatziko duzue. Bukatzeko, beti bezala osagarriak edukiko ditugu, eta osagarriotan, denetatik pixka bat, baditza, izen sintagma, deklinabidea, lokailuak, osagarri gertatzen diren, beti osagarri, eta beti erabilgarri izan daitezken bat kontu, bai. Dena dela, esan dakoa, idazmena izan behar du, edo idazmenak izan behar du, azterketa bultzatuta, unitate honen ardaz nagusia, eta horretan saiatuko gara. Honegin eta zorte hon, animo!